Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren zenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihotzoratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatere dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoiz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza atxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoiz. Zure egia jauna, argitu egiten ditu oker dabiltzanak, bide zuzenara itzul daitezen. Egizu, izenez kristau direnek, egintzetan bete dezatela eta gertu beren kristau izatea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan, gaixorik hiltzorian zegoen Ezekias. Joan zitzaion Isaias profeta, Amosen semea eta honela esan zion. Hau dio jaunak, antola itzazu zure etxeko gora berak hiltzera baitzoaz, eta ez zera biziko. Ezekiasek orduan, horma aldera aurpegia bihurtu eta jaunari otoiz egiten zion. Oroitzaite zarren jauna, bihotz leiala eta zintzo ibili naizela zure aurrean, eta begiko zitzatzeuna besterik ez dutela egin, eta Ezekias negar eta negar egon zen. Orduan jaunaren hitza etorri zizaion, Isaiasi. Zoazkio eta esan Ezekiasi, hau dio jauna zure aita Daviden jangoikoak. Entzun dut zure eskaria, eta ikusi dut zure malkoak, ara zure egunak, eta ikusi 15 urtez luzatuko ditut, eta hasierako erregearen eskutatik honez aterako zaituzte. Zu eta hiri hau, eta nire honen babestuko du hiri hau. Isaiasek orduan, ekarri piku opila, ezarri zauria gainean eta sendatuko da. Ezekiasek esan. Zuen zer izango duzue izaugarri berriz eta ere jaunaren etxera igoko naizela. Isaiasek erantzun. Ona jaunak ematen dizun ezaugarria, bere hitza beteko duela. Akazen eguzkiz ordularian 10 mailaz jaitsiko dagoen itzala. Igo erazi egingo du atzera, eta 10 milaz jaitsia zegoen eguzkia igo egingo zen atzera. Jaunak esana. Denok erantzungo dugu. Jauna, zu gorde duzu erio zulotik nere bizia. Jauna, zu gorde duzu erio zulotik nere bizia. Honela nion jangoikoa beharrean naiz nere egunean erdian. Leizeko atetan utziko naute, gelditzen zazkidan urteetan. Jauna, zu gorde duzu erio zulotik nere bizia. Honela nioen, ez dut gehiago jauna ikusiko bizien lurrean. Ez dut gehiago gizonik ikusiko lurtarren artean. Jauna, zu gorde duzu erio zulotik nere bizia. Erauzi eta kendu ditate bizilekua. Artzaien oial etxola bezala. Eulek bezala ariltzen nuen nere bizia eta baki egin didazu aria. Jauna, zu gorde duzu erio zulotik nere bizia. Aleluia.
zuekin. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, bazijoan Jesus larun batez gari soroetan barrena, eta ikasleak goze baitziren, galburuak mozu eta jaten hasi ziren. Hori ikusita, farisearrek esan zioten, ara, zure ikasleak larun batez zilegi ez dena egiten ari dira. Jesusek erantzun zien, ez alduzue irakurri, Davidek egin zuena, bera eta bere gizona gosetu ziren batean, Jainkoaren etxean sartu baitzen, eta eskaintzako ogiak jan zituen, haietatik jatea zilegi eta ez izan arren, ez berari, ez bere gizonei, apaizei bakarri baizik. Edota ez alduzue irakurri legean, apaize larun batez, jaurexean, larun bata hauzen dutela pekaturik gabe, nik ordea diozuet, hemen dagoen hau jauretxea baino handiagoa dela. Bazenikete zer esan nahi duen esaera arek. Opariak ez baino errukia nahi dut nik. Ez zenituzkete gaizetxiko errugabeak. Izan ere, gizonaren semea larun batearen nagusi da. Jaunak esana. Bueno. Es maravilloso además como en el Evangelio, ¿no? El Evangelio concretamente de San Mateo, el Señor se nos revela, sabemos que está escrito, ¿no? para el mundo judío, y Él habla en sus categorías mentales, y especialmente pues, en esa confrontación con los fariseos, ¿no? Y al final es la pregunta que está de fondo en el Evangelio, ¿quién es este Jesús? ¿Quién es este Jesús? Jesús es el Hijo de Dios hecho hombre, ¿no? Y dice, es Señor del sábado. Él es más grande que el mismo templo. Si los sacerdotes, y pone el ejemplo, oye, los sacerdotes, ¿no? Dentro del templo podían comer, ¿no? Los panes consagrados, ¿no? Para el Señor, para el culto de Dios, cuanto más ¿no? Que es el Hijo de Dios mismo, que es el templo mismo de Dios. ¿Qué es el templo? El lugar donde Dios y la humanidad se encuentran. Eso sucede en Jesús, porque Él es Dios y hombre a la vez, no a la vez, sino a la vez, ¿no? Bueno, entonces en Él tenemos acceso verdaderamente a Dios, en Jesucristo, ¿no? Y nos da la posibilidad de tener acceso a Él. Y dice, tienes que aprender esto, ¿no? ¿Qué significa esta frase de la palabra de Dios, ¿no? Misericordia quiero, que no sacrificios. Y esto es muy importante para nosotros, ¿no? Muchas veces, por desgracia, podemos vivir nuestra fe, como hacían estos fariseos, en una cosa de puramente culto externo, ¿no? Y está la que salta fijándonos en la norma exterior, en lugar de ver qué pasa en el interior, en el corazón, ¿no? En la rúbrica externa, en la norma externa, en lo puramente ritualista, ¿no? Es que te falta, yo qué sé, ¿no? La mano la has puesto así en vez de así, o yo qué sé, ¿no? Cuando el Señor lo que nos quiere es un corazón convertido, un corazón rendido, pues eso, a la misericordia del Señor, ¿vale? Entonces, ¿eso en qué se concreta? Pues en que tú, ¿no? Por la obra de la gracia, puedas tener una mirada nueva, llena de misericordia, no estando a la que salta a juzgar, a condenar al otro por las cosas exteriores, sino tener una mirada de misericordia, de condescendencia, de paciencia con el prójimo, ¿vale? Bueno, pues vamos a pedir al Señor que nos conceda esta gracia, insisto, de maravillarnos de quién es verdaderamente Jesucristo, el Hijo de Dios hecho hombre, el templo que ha hecho también de cada uno de nosotros, templo donde Dios y la humanidad se unen, y que podamos tener también su misma mirada, su corazón misericordioso. Pues que así sea. Llenos pues de confianza y agradecimiento, presentamos al Señor nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. un jaunari. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones, los que tienen poder y autoridad, para que trabajen por el bien común, por la justicia, por la paz. un jaunari. Pedimos por todos que pasan necesidad, que pasan hambre, cualquier tipo de sufrimiento, para que el Señor los consuele, por todos los conforte, los sane, por todos nuestros enfermos. un jaunari.
Pedimos por todos nosotros para que el Señor nos conceda esa mirada y ese corazón misericordioso que sepa reconocer en cada uno de nuestros hermanos al mismo Cristo. Ezka dezaiogun jaunari. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos y especialmente por María Moriones. Ezka dezaiogun jaunari. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Senideok, egin dezagun otoduzio batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Begira jauna, otoizean dagoen Elizaren eskaintzari, eta iguzu opari hau hartuko dugunok santuagoak izan gaitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jauna bazkaru. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen zure aita guzti santu horri, eskerrak ematean onai eta beti, Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu betiren guztiak. Bera hau bidali diguzu salbatzaile eta erosle. Espiritu Santuaren egitek dizon egina, eta Virginia handik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, guruzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezer ez dut nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospa eta aintza goresten ditugu, bihotz batez kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiare iturri. Santu gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zekoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien izanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Artzazue eta dan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santua bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leongorita Santorekin, Florentzia gure gozenarekin, eta lizgizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Maria Moriones, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia eriz dezagun Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkidea izan diren santuekin, haiekin batean goraiz dezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita Jangoikoa guzti bilorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta antza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, beldur gabe izan dezagun. Gure aita zeuretan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaigu gaur egununtako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordonei barkatzen diegunez gero, ez gaizazu txikenkan erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen deure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Ema eguzu pakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira dituak. Jauna handiez da izin jartzen doitzean sartzeko, baina ezazu ez bat eta zendatu naiz. Amen.
Egin dezagun otoiz. Zure doaiek harturik otoiz egiten dizugu jauna. Misterio hau ospatzen dugun bakoitzean, gehitu dadila gure salbamena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak.